Urruñako apeza bere kargutik kendu du Baionako apezpikuak adingabe baten kontrako sexu erasoa aztertzen baitute segurtasun indarrek, bezien gertatu omen zen Frantzia hego-ekialdean urruñarrek diote kolpea dela. Arratsaldeon, asteburuan ekitaldia initz, Angelun gaztean kabalkada, Ziburun, Euskarazko liburu eta disko azoka, eta hemen itsasun gereziaren besta. Peloa, xapata eta beltsa una hemen itsasuko gerezi motak, likorea, ospina, zukua edo erresimenta denetik egiten alda Lapurdiko fruitu honekin. Igande untan ehunka berriz ere gereziaren bestan, ustaatik bururatua da arrunt. Batzuentzat pixka bat gutiago, baina kasik denentzat hobeki konparatuz duela 2 urteko ustari. Jazko usta eta aurtengo usta biziki onak dira, guk asteko gure etxean biziki untsa bildu dugu. Gero, aurten loratzea biziki goiz abiatu da. Uste dut hori behar dela pixka bat lotu ere klima aldaketari. Berua hasten da aski goiz, martxuan loratzea, ikusiko onduko urteetan nola izain den, baina beharko da usatu. Giro beroa ere itsasun igande hontan, gereziaren sormarka sortzea galdetu dute hemengo ekoizleek, INAO erakunde publikoak hurbiletik aztertzen du galdea, erantzuna bizpahiru urteen buruan etorliteke. Ziburun, Euskarazko liburu eta diskoaren azoka larun batean, aurten Beñat Oyarzabal hizkuntzalaria omendu dute. Horatua naiz, biztandena, ene herritaren ganik horako ezagutza seinalearen hartzeaz. Ez dakit somatetaraino ene tokia den, baina lagunek pentsatu izan dute baietz, eta egun hemen eskualaren arnaz-gunea egin nahi baita, eta urte guziaz bezala egiten baita eskualaren aldeko pesta hori gogotik parte hartzen dut. Ziburun, idazle euskaltzalean artean, Andrea uruguaitarra da. Hemen Herrima Kultura Elkartean hainbat liburu dago historia hori ezagutzeko, eta nik ere atera nuen pasaden urtean liburu bat, eta hemen saltzen ari gara. Harreman berezia baituzuzuk euskararekin, zoin da Xuxen? Bai, egia da, zen Uruguain ezagutu nuen bai euskal kultura, bai euskal dantzen bitartez, eta hori pixkat nire ibilbidea kontatzeko, pasaden urtean euskara eta biok liburua atera nuen. Liburu Parisen argitaratu zen, erbestean joan ziren euskaldun aurrentzat. Gero egoaldea sartu zen modu klandestinoan, eta Donostialdean bada nire baina zaharra diren adinekoak ezagutzen zutenak. Behar datera, lehenik eta behin, bere balore literarioengatik, ze testua, berez jatorriko testua Jacques Prévert, idazle frantses handiena, Europako idazlerik handienetarikoa, 20. mendean, berak egin baitzuen testua, askatasunaren aldarri eder bada, eta aldi berean naiz eta ia 80 urte izan liburuak, oso modernoa dela argazkiengatik, irudiengatik ere bai, oso ederra delako. Hori lotua jakini guretzat, gure historiarako eta gure memoria historikorako erreferente bat delako, ez? Itzulpen egokitzapena, horixek egin zuen, Nikolas Ormaetxea handiak, eta testu hori euskaraz zen Parisen argitaratu zena. Guk errespetatu dugu nolabait testu originala, itzulpena Juan Cruz Zigarrebidek egin du, baina hemen liburu hontan bukaeran aurkitu daiteke liburu QR-en bitartez, PDF-en bitartez ikusi daiteke edizio zaharrura. Berritasunak paperean eta ekimenetan ere begira. Kampaina moduko bat da, desafio kolektibo bat bezala aurkezten dugu, eta ideia da, erronka da, 300 liburu, euskarazko liburuak, elgarren artean irakurtzea udantzeak. Ordan, jokoan sartzeko aski da izena emaitea, Euskal Kultura Erakundearen webgunean sartuz gehoz, erreski emaiten da, izena emaiten da, eta gero euskarazko liburu bat irakurriz geroz, bezerrenda batean emaiten da liburu horren izenburua.
Ziburu, Euskal Arnasgunea irakurleentzat, musika maite dutenentzat ere bai. Ya que se canitas. Kabalkada hirira heldu da Angeluko kabalkadaren lema. Horixe irudikatu dute berriki Angeluarrak elkarteak antolaturik. Gazte kabalkada eman dute Angeluko Ormadile tokian. Euskal kulturare erakundearekin landu dugu proiektu edo ibilbide pedagogi oso bat, irailetik gaur arte. Beraz, irailetik abendura okan dituzte kurtso batzuk Angeluko historioa eta geografiari buruz. Zer den kabalkada, Euskararen lekua, kabalkadan baita Angelun ere, eta urtarriletik hasi dira interbentzio batzuekin, dantzak ikasteko, antzerkia, entzuten dugu gibelean. Plaza hartzea, bertsularien agurra, tarteka izan dira dantzak, gehi antzerki agerraldiak, bertsolariak, eta berriz segituz pixkat kabalkada haundien eredua. Angeluko eskola publiko elebidunetako ikasleak, baita ikastolakoak ere, eta Mogiz Rabel konservatorioko 60 musika ikasle. Orotara 400 ikaslek parte hartu dute ekimenean, Alimaleko lana Euskal Kultura Erakundearen parte hartzearekin. Antzerkia, dantzak eta bertsolitza eta orkestra musika landu dutenak gazteak. Musiko duzue gazte kabalkada bat horrekin. Eta hor diren guziak antzerkia egiten dute eta txipiagoak direnak dantzatuko dute. Zenta, familia gehienek zuten bat ere entzun zertzen kabalkada bat, gazteak ere ez, eta lan hori eraman dugu urte guzian. Nire aita gaztetan egin zuen kabalkada eta beraz esplikatu nahu. Euskat banakien, beste nazaz. Transmisioa da helburu nagusi bat gure elkarteen bizi osoan. Diala eganen nuke 10-15 bat urte ari girela lantzen eskolekin, klaseekin eta hitzordu guzietan izan Olentzero, Jauteriak, Donibaneko soak. Eta gaur da, eganen nuke lan oso baten fruitua, eta hori da helburu potente bat ja bururatzen dena edo betetzen dena gaur. Eta hortaz biziki arro gira. Ni badut futbol entrenatzailea lehenik, gero badut ama, eta gero badut xerifa. Judia naiz, kolonizazio jauna naiz, eta badira 3 haur, prokuradoreak, abokatak eta userak. Eta biziki irgarria da. Ni abokata naiz. Ni Julia naiz. Esplikatu behar dut pixkat aurrek zer eginten eta pixkat ere pitua naiz. Nire rola da abokata. Nik abokata, bidea. Usera eta koboia. Koboia. Koboiz bat naiz eta voilà. Eta ni Trump naiz. Trump eta etortzen naiz eta badira problema initz eta ni beraz gerla egiten dut. Lehenik badut Erriko Etxearen idazkaria, gero badut Koalde, beraz Juliarekin parte hartzen dugu eta gero badut manifestaria. Hainitzentzat bai parte hartzaile eta baita publikoarentzat ere kabalkada bizitu duten lehen aldia izan da. Kanpoko geroz eta jende gehiago heldu da Angelurat eta Angeluarrak elkarteak euskal kultura txikitzeko lanean ari da aspaldidanik zehazki 60 urte bete dituzte aurten eta urte betetzorren karietara kabalkada bat antolatuko dute ere irailean. Eta konturatzen gira ere, kanpoko jendea unat bizitzera heldu dena, ez dela sekuran euskal kulturari konfrontatuak edo euskarari konfrontatuak, eta kasu hortan hartu dugu kabalkada zinezko tresna gisa, erraiteko, Euskal Herrian ziste, Lapordin ziste, Angelun ziste, eta euskal kultura hor da, euskara hor da, eta kontutan hartu behar da. Angeluko gazte kabalkada eder honekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok, bihar arte.